horretan, esaten zenuen urteko lehen 6 hilabeteak nahiko zailak izan direla, delitu gehiago izan direla, baina gero uda ez dela aurreikusitakoa edo pentsatzen zenutena bezain txarra izan azkenean, ez? Bai, horrela da. 2022ko lehenbiziko 6 hilabeteen kasuan, horri buruzko datuak bildu genituenean, uztailean ikusi genuen, aurreko urteekin konparatuta igoera bat ematen zela delituen kopuruan, ezta? Ez bakarrik 2020 eta 2021ekin konparatuta, kasu horietan nabarmena zen igoera, baizik eta baita ere 2019 urtearekin. Normaltasunean bizi genuen azken urtearekin, ezta? Igoera hori batez ere delitu mota jakin batzuetan ematen zen, eraso fisikoetan, indarkeriarekin egiten diren laporretetan, baita ere eraso sexualetan, hainbat delitutan horrelako igoera bat ematen zen. Horregatik gure susmoa zen udako kanpaina ere eta udako jaien inguru guzti hori ere horren isla izango zela eta agian aurreko urteekin konparatuta igoera bat izango zuela delituen kopuruak. Baina ikusi dugunez izan da, ez dela holako hori gertatu, eta udako kanpaina normaltasunez gauzatu da, normaltasunaren erreferentzia moduan hartzen baldin badugu 2019an gertatutakoa. Eta zifrak garai hartakoak dira gutxi asko, eta delitu motak ere berdinantzeko kopuru batzuetan edo estatistika batean eman izan dira. Beraz, orain ikusi egin behar da, lehenbiziko 6 hilabeteetan ikusi genuen, somatu genuen igoera hori, zenolako bilakaera duen bigarren 6 hilabetean. Eta orduan ikusiko dugu benetan udaldiko fenomeno hau parentesi ertzi bat izan den, ala, zikloaren aldaketa bat den, eta urtearen bigarren partean ez dugun ikusiko, lehenbiziko partean ikusi genuen igoera, baina hori ikusi egin behar da, eta aztertu egin behar da, jarraipen zehatza eginez. Aurtengo salbuespena ziztadaren asuntoa izan da, baina zuk zeuk esaten zenuen, azkenean ez dagoela jakiterik zer dagoen horren atzean, besteak beste egilerik ez delako atxilotu, ez delako identifikatu ere egin, ez? Bai, egia da, gizartean neurri handi batean kezkatu egin duen fenomeno bat izan dela udan zehar, eta segurazki eragin negatiboa izan duela baita ere emakume asko eta askoren askatasunean, bestela egingo zuzketen gauza asko egin ez dituztelako, ezta? Baina egia da, delituaren ikuspuntutik ez garela kapaz gaur egunean oraindik ere horren nondik eta norakoaren diagnostiko zehatz eta baliotsu bat egin ahal izateko. Zergatik, autoriari buruzko daturik ez daukagu. Ez dugu autore bat, ziztaden autore bat identifikatu, ez guk, ez gizarteak, ez biktimak edo ustezko biktimak izan direnen lagun nurkoak, ingurukoak, ez da inguru askotan jarrita dauden kamarak. Inok ez du autore gisa jar daiteken, planteatu daiteken persona bat identifikatu. Beraz, autorerik gabe nekez egon daiteke urrapen bat. Bigarrenez, izan dira kasu batzuk non naiz eta biktimak sentitu, ziztada izan duela gero kontrastea egin denean, aditu sanitarioak, osasun adituek esan dutela ez dela ziztadarik izan. Agian beste gauza bat izango zela, jaiaren eragina edo rosea edo dena dalakoa, baina ziztadarik ez zela egon. Eta gero beste kasu batzuk izan dira, ziztada egon direnak, eta horrelako kasuetan ospitalera eraman eta analitika guztia egin zaie, baina ez dugu deskubritu, ez da agertu, inon sustantzia kimikorik benetan bere borondate aldatzeko helburuarekin jarritako horik eta beraz, gauzak horrela izanik, eskuarten ez daukagu besterik zera baino, kasu jakin eta konkretu batzuetan, eman daitekela lesio bat, baina oso arina. Eta hori autorea identifikatuko balitz, orain arte lortu ez duguna. Santutxuko kasuan, hainbat lapurreta salatu dituzte dendariek, kasu horretan, egilea identifikatuta daukazue, erabat, ez? Bai, identifikatuta dago, persona ezaguna da, ez dut esan nahi besterik egon ezin daitekeenik, baina persona bat horrelako modus operandiarekin dabilena badago identifikatuta, ez bakarrik ertzaintzak, udaltzaingoak ere identifikatuta dauka, kontua da, hainbat aldiz izan dela atxilotua, eta hainbeste aldiz izan dela berriro epaileen aginduz kaleratua.
Beraz, hor, ezer gutxi egin dezakegu jarraipen egiten jarraitzea baino, eta alden neurrian ebitatzea baino, etorkizunean egiteko asmoa daukan hori egin dezan, ezta? Kontua da, berak ere inguruak ezagutzen dituela, eta, bueno, ikuskatua ala vigilantziapean dagoela somatzen duenean ez du pausorik ematen, eta pausoak ematen ditu, dakienean, susmo sendoagoa daukanean, ez daukala segimendurik. Nola nahi ere, askotan izan da atxilotua, eta beste hainbeste aldiz izan da gero kaleratua, eta gaur-gaurkoz, ez dauka irten bide errezik. Hora ipatu duzu legedian utxune bat dagoela, baina zurtziaz jokatu behar dela, ez azkenean behin-behineko espetxealdia luzatzeko edo hor mugitzeko askatasunaren kontrako neurri bat izango litzatekelako eta... Bueno, a ber, legedia atxiloketa provisionalari dagokionez daukaguna da, eta nahiko garantista da, eta nik uste dut oroar gizarteak ontzat hartzen duela, oroar. Kasu batzuetan ñabardurak sartu daitezkela, ez dakit, sartu daiteke, eta horretarako debatea sortu eta planteatu daiteke, baina planteatu behar den lekuetan, legebiltzarretan, ze hori legeak berak dauka. Bien bitartean, gure gizartea oso garantista da, gure gizartea oso eskubideen aldekoa da, gure gizartea oso ustezko errugabutasunaren presuntzioaren aldekoa da, eta horren kontrako neurriak, batez ere askatasuna murrizten dituzten neurriak, ez ditu aintzat hartzen hain errez, oroar. Beraz, debatea hortxe dago, eta debatea planteatuko balitz, eta horren ondorioz legeria aldatuko balitz, guk aplikatuko genuke legaria dagoen moduan, eta guk ez ezik epaileek batez ere aplikatuko lukete, baina gaur aurkoz dagoen moduan dago, eta egoerak horrela jarraituko du. Gero komentatu duzu, segurtasunari dagokionez, azkenean Euskadi ez dagoela beste herrialde batzuen gainetik, eta hemen ematen diren delituak direla herrialde garatuetan ematen diren delituak, ezta? Bai, guk azterketa konparatuak egiten ditugu, sarri, jakiteko gure delitu kopurua, inguruko estatu aurreratuetako errealitatearekin konparatuta ze mailatan gauden jakin ahal izateko, ezta? Eta azken ikerketak aurten bertan egindako ikerketa batek erakusten ematen du Frantzia eta Alemania eta Italia eta inguruko estatuak kontutan hartuta deliturik nabarmenenen kasuan hoien azpitik gaudela oroar delitu kopuruan. Bai bizitzaren kontrako delituetan, baita ondareari buruzko indarkeriazko delituetan, baita osasun publikoari buruzko delituetan, baita eraso sexualei lotutako delituetan. Horietan guztietan, hemengo delitu kopuruak, estadu horietan ematen direnak baino bajuagoak dira, bajuago gaude. Beraz, ikuspuntu hortatik, baieztatu daiteke, Euskadi leku segurua dela. Ez erabat segurua, euneko eunean delitu guztiak ebitatzen direlako, horrelakorik ez da ematen inun, horrelako estadurik ez dago inun, baina bai, Europako batez bestekoa konparatuta estadu segurua dela, laterri segurua dela. Orain, baditugu gure delituak eta horiek arreta merezi dute eta horreik jarraipen egin behar zaie. Eta erronka berezia sare sozialetan ematen diren delituak, ez? Horiek beti goraka. Bai, horiek azken bolada honetan izugarrizko goraka egin dute, eta, karo, sare sozialetan egiten diren delituei dagozkienez, ideia nagusia da, mundu guztiak uste du hor batez ere fraudea egiten dela, ezta? Eta fraude asko daude, jenteak erosi egiten duelako, salerosketak internet bidez egiten dituelako, eta hor, sarri askotan, gauza baten ordez beste ematen zailako, ala produktuak ez direlako behar bezalakoak edo dena delakoa. Baina hortik aparte, badira beste delitu batzuk ere bide horretatik ematen direnak eta hasten doazenak. Esate baterako mehatxuak, esate baterako akosoak baita ere, bullyingarekin zerikusia daukatenak, nortasunaren lapurketa, horiek ere ematen dira, gero eta gehiago ematen dira, eta horiek guztiak internet bidez ematen dira. Eta horiek jarraipen berezia merezi dute,
eta Ertzaintzan ere ahalegin izugarria egiten ari gara gure jentea prestatzeko eta belaunaldi berriak horretara zuzentzeko. Delitu mota horiek iraganean ez zeudelako eta orain egon badaudelako gero eta gehiago.